Herrialde batean, non Gabonak beti bere bidea aurkitzen duen, Olentzero eta Mari Domingi prest daude irribarreak eta ametsak banatzeko. Gero eta etxe gehiago daude Zornotzan. Bai, etxeak daude erdian ingurune eta baita kanpoan ere. Mari Domingi, ez gara leku guztietara helduko? Badakin nor lagunduko gaitu. No. Sekretua da Mari Domingi. Ipiniko gara zoitzaren etxean sartu. Ipiniko gara, bai. Tare. Arrenik, bat, bi, hiru, sortirik anetik. Sartu. Litero. A mierda. Uy. A mierda. Oh, Mari Domingi. Uy. Vaya. Ederra. Brilli, bitu. Wow. A ber, ba. Sartu. Itxoin, ba. Zulo hemen da, Mari Domingi. A ber. Kaixo, zein da gaurko ibilbidea? Bazter guztietara iritsi behar dugu. Ibilbidea berriz kalkulatzen. Bagoaz. Oi, ama! Oi, kalatu intzak! Eta naiz, eta ezinezkoa dirudien beti dago norbait edo zerbait bide guztian laguntzen diena, isilik eta adi. Ni badakit, banekin honek lagundu. Lapurtu ez dago. Zer pintatzen du, Mari Domingi? Ai, uala, nik ez dut. Ez dezu jarri? Ez dut. A ber, Olentzero. Fundamentoa, ba? A ber, bitu gaztainak Gaztainak erre artian, txipli, txapla, pum. Beitu patata, patata bintza. Bai bihotxe, galtzetiak bihotxe. Ai, ze kuki dauen. Ez estutzeko, a ber, buelta oso. Buelta, eman buelta ikusteko patata. Beitu oreina. Beitu, Oso polite dana, oso matargi. Patata da preciosa. Udaletxea. Ui, ze polita jarri duten aurten uda. Ui, pinu aldatu, Oso polita. Ze polita. Gauak bera egiten duenean eta txoko guztiak bera argia jasotzen dutenean, sekretua deskubritzen da. Zorionak eta urte barriak. 2026an ere hilero zuekin.